Bidasoa 2018-2023 lehengo urtean atera den Fermin Muguruzak zuzendutako dokumentala da. 2018tik mugak itxi eta kontrol poliziarrak ezarri eta gero izan diren gertakariak aipatzen ditu. Bidasoa bera dokumentalaren protagonista da. Izan ere, Ibai honek izan duen garrantzia helarazen digu dokumentalak. Gari Garaialderen, Aintzane Lasarteren, Pilar Janelaren, Anaitze Agirreren, Eso Romeoren, Amets Samilanen testigantzak narratzen ditu dokumentalak. Fermini beste proiektu hainitzetan jada ikusi diogun animazioak ere lekua du filma honetan. Bidasoan biziak galdu duten pertsonen ibilbidea erakusten baitu. Euskal Herrian hitz egiten diren 3 hizkuntzak agertzen dira dokumentalan, naiz eta euskarak duen lekurik handiena. Filma honek azaltzen duena interesgarria bada ere interesgarriagoak dira pausatzen dituen galderak. Zer dira mugak? Ibai haute da egitan hiltzailea dena? Ferminen estiloa nabaria da batez ere musikari dagokienez. Musika errebindikatzailez busti baitu filma guztia. Olaia Intziarte, Odei, Willis Drummond eta Fermin beraren kantuak agertzen dira adibidez beste askoren artean. Soinu banda YouTube katean aurkitu daiteke. Dokumentala bizigi gomendagarria da Euskal Herrian. Azken urte hauetan bizi dugun migrantei lotutako erronkak eta aktualitatea ulertu ahal izateko. Interesatua bazara, doainik ikus daiteke primeran streaming plataforman.